ze poza zure etxera gonbidatu gaituzu, nik uste dut hemen denbora gehiago pasatzen duzula, ez da? Etxean baino. Bai, bai, bai. Horrela da, ez da? Ba, placer bat, zurekin hemen elkarrizketa hau egitea. Eta hasi nahiko nuke, ba, bolo, galdera bakizu sakon hoietako bat, ez da? Sukaldaritza, zer da zuretzat sukaldaritza? Bueno, niretzako sukaldari izatea, ba, bizitzeko modua da, azken finean, ez? Bueno, ba, gehien gustatzen zaiten gauza da, eta hor, bueno, denbora asko hemen pasatzen dut, eta, bueno, azkenean ez da lanbide bat niretzako, ez? Gero baita ere, ba, transmititzeko modu bada, gero kreazioan ere, Xabi eta biok ba, ibiltzen geha horretan, eta guretzako horrek, ba, ba, betetzen gaitun gauza bada, ez? Eta nolatan sortu zitzaizun, noiztik datorkizu grina sukaldearekiko? Etxetik dator, bestela deskubritu zenuen? Ba, egia esan, nire etxean inorrez da izan sukaldaria, inoiz ez dugu tabernarik eduki, edo jatetxerik, eta txikitatik, ba, hori ez, ba, 9 urtetatik, ba, nire jaunartza egin duenean, ba, askotan kontatu dut, ez, ba, mazkenean, ba, nahi nuen hori ez, diru kopuru hori biltzen nuen diru kopurua, ba, gero jatetxe bat egiteko erabili nahi nuen, ez? Eta hortik dator, ja, txikitatik dator hori grina hori. Eta ametxe egiten zenun, alako jatetxe bat irekitzearekin? Ba, ez, hori ez. Ez, bestela, sukaldean. Bai, bai, bai. Lapiko eta pertsartean egotearekin. Ez da politxea, ez da, beste umeak askotan ez, zaten dute, ba, ni izango naiz astronauta edo irakasle eta zu sukaldari. Bai, bai, argi neukan. Bai, ez da oso argi zen, ze behar bada, garai horretan, etzen ano oikoa. Alako neska txiki batek behar bada, sukaldari izan nahi zuela, pentsatzea? Ez, ez da loikoa. Gero, ba, hori, ba, iguale, baita ere, nera marekin pasatzen ditu nor du asko, ba, bera sukaldea, da, beti guretzako goza prestatzen, eta ez dakit, igual hor, batzeo, nez, giro, pixkat magikoa, edo zara, hori, eta neri hor barnean geratu zitzaiten, eta gaur egun arte. Eta ez dakit entzun ondu dudan, baina, etxekoak nola hartu zuten, hau da, 9 urtekin, oso ondo, ba, bai, sukaldera izan nahi dut, oso ondo, baina urteak aurrera doaz, eta zure sukaldaritzateko sen hori edo nahi hori sendotu egiten da, ez da? Bai, bai, ulertu zuten, de hecho hori nera izpek beti erabiltzen ziaten, ba, beraien gauzak egiteko, ez da, bai, tortilla bat egin, edo sanduitxak, tiru kapetako sanduitxak, eta prestat esplotazio hori, baina ni oso pozik egiten izkien gauzak, ez? Eta bai, egia da, igual nera itan partetik bai nahizula, ba, karrera bat eitea, ez, hori beti zeukan buruan, eta hori, baina nola, nik oso argi neuka, zan, ez, ez. Eta nun ikasteko, nun ikasi zenuen, edo nun ikasi zirean? Ba, hori, nenen ikasketak Liceo, Santo Tomas Liceoan izan zian, eta gero hortikan pasan itzan, Ategorrietako, ba, sukalde eskolara, hortze ona. Aha, eta zer moduzko esperientzia izan zen, hau da, zuk espero zenuen ura, aurkitzen hasi zinan bertan. Bai, niri gertatu zitzaitenaz izan zen, ba hori, ba, iziala hasiera batean ikasketak eta oso ondo, nota oso onak ateratzen ditun, zekan nahi nun gauza, ikasi nahi nun gauza zen. Eta gero bai geratzen zitzaitela, ba hori nahi nula ja, ba, lapikon artean egon, ez, neukan hori morri. Presa. Bai, presa hori neukan, eta bueno, hasi nintzen emazte burutan, ba, praktikat egiten eta segitun. Horra hasi nintzen. Engantzatu zizun, bai, ja, bazakit zenbat urtokiko nituen, ba, 16 urte hola ja, eta jazte burutan lanean. Bai, bai. Eta Donostian bertan egiten zenituen. Bai, bai, hola tradiziozko jatetxetan, eta Nikolasa ere, Nikolasan egon nintzen, horregin nituen salako praktikak, ze oso etxe polita zen ere hori ikasteko, beharrezkoa dela ere sukaldarientzako ere sala, zer dan jakitea, ez azken finean ez da bakarri sukaldaria, baizik eta salako mundua ere ezagutu behar dugu. Bai, zetana bat da, ez da, esan nahi dut, esperientziaren parte da. Hori da, hori da, eta gero ba, hori ez dugultan beste jatetxe batean, kaskanuezez, txomin ere, txominen egon nintzen, eta gero udaretan, ba, juten nintzen kanpora. Kanpora. Mallorcan udara batean, egon nintzen, bilabetez, praktiketan, eta beste urte batean, Kanariasetan, etxetik aldegin nahi nuen. Nahi zenun gauza gainera egiten eta gainera kanpora, ez da? Nire burua, ez, jarri frogan pixkat, ez hori izan. Eta oso mundu desberdinak aurkitu zenituen, bai bizitzeko, bai sukaldean aritzeko esan nahi dut Mallorcan alde batetik, eta gero Kanariasen. Bai, oso zehar ezberdinak izan zian, bai, baina oso onak denak. Eta esperientzia. Bai, gogorra izan zen, ze bakarri juten zara, jende berria zagutu,
eta moldatu behar zera, ez? Sukaldetara eta bizimodu horretara. Eta, bueno, moldatu nintzen, primeran. Eta behin ikasketak bukatuta, ikasketa ofizialak esan nahi, bai. Ez da, gero beste etapa bat hasten da. Beste irakurri dut, ba, bueno, Hilario Arbelaitz, bai. Eta Martin Berasategik, bai. Ere ikasi zenuela, izen handiak, bai. Orduan ere, gaur egun ere, bai. Jarraitzen dutena. Bueno, hasieratan ere azkenengo udarako praktikak azkenengoak izan zian Zuberoan. Ah, Zuberoan. Bai, eta hori udara bat pasanun, Oiartzunen bizitzen. Aha. Eta gero bukatu behar nuenean, galdetu nienea jarrain ezakeen ba, beraien etxean hori praktikak egiten eta ikasten, esan zianten baietz, eta gero ja hortikan, ba beste leku, ja gero kunitzan Rako de Kanzabez, Frantzira, eta gero ez Martinen egon ginean Xabi eta biok, baina ja, osea, jefes de partida. Ja, bezala, bai, lanean, ez ikasten, ja. Baizik eta... Bai. Eta, bueno, ikasten ere. Ikasten, beti ikasten. Beti ikasten, baina ja beste erabatean, bai. Aha. Eta zer nolako esperientzia izaten da, ba, Zuberoa, edo, esan nahi dut, ez dira nola nahiko jatetxeak, ez da, badaukate izen bat, badaukate, hau da, desberdintasun handiak aurkitzen dira, jatetxe, bueno, normal edo esan dezakegun batea, edo, bueno, kategori bat edo daukaten, bai. zer ikasi zenuen zuk, adibidez, Zuberoan? Ba, a ber, Zuberoan, a ber, eske gauza asko ikasten dira, ez da bakarrik, nik beti esaten duten bezala, eta Michel Brasen ere, eta azkenan, beraien etxeetako errezetak iaz ditut. Osa, dena dago barneratua bezala. Nice. Eta nire ustez orain naizen sukaldaria, ba, beraien zatitxo bat dagola nire barnea, baina ez bakarrik hori errezetan gatik baizik eta ze nola moldatzen diran, ema organizazioa, lantaldeak nola organizatzen dituzten, eta hori oso interesgarria da, ez etxe bakoitzak zeharo ezberdina dira. Gero zuk hartu behar duzu, bakoitza gehien gustatu zaizun gauza eta erabili zure egunerokotasunean. Hori da, zure egin, ez da Frantzira ere esan duzu, joan zinela, Frantzia badauka izena, ez da, gaur egun ere, horrein dikan, sukaldaritza haundiena edo garrantzitsuena dena, hor nabaritu zenuen baita ere, aldaketa hori edo... Bai, horre ere asko ikasi nuen, eta hori Michel Barasek ematen zuen esenplua, eta nola bizitzen zuen berak sukaldea eta produktua eta nola bere zer likagai erabiltzen zituen, mendiko loreak eta guzti hori, ez, zoragarria zen. Eta, gero, aber, gauza batzuk zailak dira gero hemen mantentzea, ez, baina bakarrik hori ikustea eta hori nola transmititzen zituen gauzak ikusteak ja niretzako ikasketa zoragarria da. Eta frantsesa ikasi behar izan zenuen, bertako sukaldean lan egiteko? Bai. Eta bai, zer moduz bueno, eta katalana, zekal horrako de kanfabesen denek katalanez hitz egiten zuten. Orduan, sukalde bakoitzak bere hizkuntza ere badauka, bai, ez da? Osa, ikasi nunean, zer, karo, hasiera batean ez asko hitz egiten, jendeakin, azartezea zugu, egin lana, eta ia begiratu gabe inorri, ez? Amanida, ensalada zela enteratu nintzenean, ba, igual hilabete bat pasatzen, ez? Gaina lotxa ere galdetzea gatik, ez? Zer da amanida, ez? Ba, esaten, bai, Bai, pasa berdezu, ez da? Hori da. Eta hizkuntza ere, bai, noski, zaila egin zitzaizun, adibidez, frantsesa edo aurretik batzenek egin zerbait? Ez, aber, pixkat, eskolan frantsesa ikasten genuen, eta gero, bueno, ni jun aurretik egon nintzen, ba, klase batzuk ematen, eta listo, eta gero hor jendiak indar festatan eta segitun hor bai, ez da, soltatu zara. Eta hor ikasten nahi zen, azuk esan dezuna, lotxatu eta sartu eta zu gazte. Bai. Zan nahi dut, hau da, hierarkia bat badago, ez da? Bai. Hor sukaldean egoten da, nola bizitzen zenuen, ez da? Ba, zu pintxe, ez dakit pintxe izena, edo laguntzaile, edo nola hasten zaran, ez da? Eta hor txef nagusi badago, harreman horiek nolakoak izaten dira, hasieran ba, lotxatu baino... Jakin behar da bereizten. Ze, klaro, hasiera batean hori praktiketan hasten zea, gero, segun eta nola ibiltzen zaren sukaldean, eta gero ze eta responsabilitate gehiago hartzen dituzun, baina nik nahi nulako, beraiek ere, harremana, ez da hori gero eta gehiago. Baina beti nahastu gabe, ze gero ateratzen ginen gauetan, ez? Eta saietu behar ginen ez nahasten gauzak, ze gero jefeak zian, eta hau gizki dago, eta gizki dago, eta ez da nahastu behar. Eta ikasketa prozesu hori, ez da? Ze zaila baita ere,
ez dakit, nola hasten zera ikasten, ikusten izaten da, egiten eta ikusten, bai. Norbaitek erakusten zizun, hau horrela egin behar da? Bai, noski beti, bai. Beti hasten zera, ba, norbait erakusten dizuna zera egin behar dezun, ez? Eta gero, pues, bueno, ba, ni eski oso saltxeran itzan, ez? Eta beti saiatzen egiten bukatzen urno oso azkar, eta beti saiatzen izan beste gauza bat ikasten edo ikusten saiatzen, ez? Batzutan ez ziaten usten, ez? Ez du hemen gehatu eta ezintzea horrea jun, ez? E, gero, jerarkia hori hortze hor, eta gaina neska izan da, eta bueno, pixkat hori, ez? Ekibar nu pixkat psikologia hori eta nola sartzeko, ez? Nire lekuan. Eta adibidez bertatikan, adibidez ba frantzitikan edo zer hartu zenun da betirako gelditu zaizu? Ba, sukaldarian pasioa, nola Michelek erabiltzen zuen hori, ez? Eta kilometro zero hori orain hain modan dagoenak 20 urte pasadia eta bera horretan oso modernoa zen eta oso aurreratua bere orduko platerak eta orain ikusita plater horiek orain ere oso modernoak dira. Eta, ez, ba, musika pixkat bezala edo artea, ez, niretzako, ez, dira, ez diran platerrak pasatzen denbora, ez? Batzuk geratzen dira. Bai, hori da, ba, Frantziko sukaldaritza askotan ikusten dituzu platerak eta jo, jakin dezakezu, jo, ba, hauek dira 1980ko platerak edo ikusten dira, ba, beste kontzeptu bat garaiko platerrak, ez, baina bere platerak ikusita garaikoak, orain dela 20 urteko platerak eta orain jartzen dituzu eta oso modernoak jarraitzen dute izaten, ez? Eta kontzeptu hori ikustea eta ikastea zoragarria zen, bai. Eta ondoren, bueno, ez dakit jaze tartekoekin, baina, bueno, Xarma proiektua etortzen da, edo bai. Sortzeko ideia hori, ez da, bai. Nondik sortzen da? Ba, bitu, han, bueno, eske, hori, lehenen urtean Frantzian, bueno, gonditzen, da, bueno, ba, azte burutan jolasten genuen, bo, azte burutan, gura azte buruak ziren, azte lehen eta aztartean, noski. Eta, ba, ekipoak eta egiten ginditu, ba, partidoak, eta futboleko partidoak, voleiboleko partidoak, eta holan. Eta ni, ba, nola, neska bakarran, biginan, uste, plantilla horretan, eta bueno, ni emozionatu nintzen, da, ba, salto bat eman nuen, rotura ligamentos cruzado, ja, toma, korkulo. Bai, eta, bueno, lesionatu nintzen, eta bueltatu behar izan un Donostira. Ahi ba. Bai, egon nintzen bilabetez, eta buelta Donostira. Eta operatu ziaten, eta rekuperazioa, eta, baina, jun aurretik, aldetu nien, ze bakarrik 8 hilabete irekitzen ditu han, berak. Ba, ze gero lurra dator, negua oso gogorra da, eta hango gauzak erabiltzen ditu, eta ezinezkoa zen bere sukaldea egitea, ez. Eta galdetu nien ea posible zen, hurrengo urtean, bueltatzea, berriro apirilan. Eta esan ziaten baietz, korretzen ziatela plaza eta bueltatzeko. Eta arduan hori tarte horretan, operazioa, rekuperazioa tal, hartzakera junitzen, atea jo nien ea posible nun, zerroite egitea. Eta utzi ziaten, da, goizeta joten itzan hartzakea eta hor Xabi ezagutu nun. Hor ezagutu ginen, bueno, ginen, bikote egin ginen, baina hori nik Xabiri garbi utzi nion, apirilan, bueltatzen itzala berriro Frantzina. Naiz eta maitasuna gure bamean egon, ezako lana zan. Eta hori, eta apirilan berriro bueltatu nintzen Michel Grasea. Eta horregon nintzen 8 hilabetez. Eta gero ja, ba, Xabi hartzaken zego, jarraitu zuen hor, eta ja hor argi genuen biok elkarrekin nahi genuela elkarrekin lan egin. Eta hor, ba, Xabin artean, bueno, gertatu zian gauzatxo batzuk, de, bueno, proiektu pare bat sortu zian, eta batek, horietako bat Rokamadoreko proiektua izan zen. Eta bua, kontatu ziaten telefonoz, eta karo, ordu netzeu den mugiko horrik, ez egon nolako gauzik, eta juntzian Extremaduraraino, nera amarekin, eta Xabiren aitak irura juntzian ikustea proiektua. Eta ni Frantzianen. Eta postaz bidaltzen zizkiaten argazkiak. Eta hau da, eta ez dakit zer, bo, argazki zora oraindik ditut gorde, eta argazki horiek ez obran zegon oraindik monastegia, eta aki ba irun habitazion, i una piedra maravillosa, i ahi, como ba irun habitazion, bueno, nire hon pixkat hori targazki, bos, nahiko txarrak. Eta hori baina esan genuen, venga, ba, aurrera, ez? Eta orduan bukatu nunean, maleta kendu gabe, oraindik desegin gabe, ba, hartu genuen kotxia eta joan ginean Extremadurara. Eta horregun ginean 5 urtez. 5 urte? Bai, 5 urtez, eta gaina hori pues, kontzeptua oso polita zan, ze zan dehesa barnean, eta pixkat ba, Michel Grasekin lotuta, ez? Jarraipen pixkat, bat. Bai, filosofia ba, oso hor, erabili genezaken, ez? Gaina baratza genuen, eta jaizte ginean, ba, gu
ba, gauzak hartzea, loreak, ba, hor zeuden loretxoak, eta oso oso gina esan oso ondo, eta horri izar bat eman ziguten, Michelin izar bat eman ziguten, eta hori baina, bueno, urteak pasazian, da pixkat egin genuna da, ba, balantzan jarri, ze, klaro, ja, urteak pasata, eta familia, eta lagunak, eta bakarri gina, no, hori esan, ez? Eta gaina hori, ba, saiatze ginen ez nahazten, ba, lan eta, bueno, lagun asko egin ditu, bai. Baina, bueno, gu jefeak ginen bai. Oso gazte, hogeita bi, hogeita hiru urtekin, eta karo, zaila zan ere hori, ba, hori errespetu hori mantentzea, ez, hola jende gaztearekin. Eta azkenean, ba, hori, ba, erabaki benun bueltatzea Donostira. Eta orduan xarmaz, neren idei ba, ideia. Bai, bueno, lehenengo, bueno, Martinek eskaini zigun bere etxea lan eitea, Lasarten, bai. Ba hori paso horretan, ez, pixkatez, eta jo, oso pozik egia esan guretzako kriston ilusioa egin zigun, ez, berarek, berak gure bere ateak irekitzea, ez. Eta horre hon ginen, ez dakit ia bi urte ez hon ginen, Lasarten, eta horre ere oso ondo asko ikasi genuen, zere, ba hori, ba, Martinek ere badauka Michel Berasen hori puntu hori, pasio puntu hori, ez, bueno, denek daukate, denek daukate hori, ez, bakizak bere erara, ez, baina bizitzeko modua eta nola erabiltzen dituzten elikagaiak eta hori ba, oso polita zen. Eta hor bi urte egon ginen, eta hor ja hasi zen ideia sortzen xarma, eta hasi ginen lekuak ikusten, eta bueno, eta hori ez. Eta hor bi fase izan ditu, ez da? Zan nahi dut, bai. Xarma zaharra edo esango bai. Genukena, 2008an edo bai. Sortu zena. Hori da. Eta orain gauden xarma hau bai. Berritua dena, ez da? Hori da, hori da. Kukan kultur edo bai. Izango dena, ez da, ez pixko bat nola izan da. Oso ondo esan dut. Oso ondo esan dut. Ingles puntu horrekin. Bueno, kira garria. Bizka nola izan da, ez da, batetik bestera. Ba, bitu, hane hon ginen, a ber, oso ilusio handiz hasi ginen proiektu hori, lengo xarma, baina, bueno, 10 urte egon ginen hor, eta, bueno, beti urtero ginen, ba, Michelin kinielatan, emango bai. Ertziguten izarra, eta bai, eta ez, ezakize, eta, bueno, pixkat hori, ba, gure kreazio oso ondo egon dan, eta asko sortzen, plater oso politak sortu genitun, baina azkenean, bors, hori, 10 urtez eta pixkat ere, jendearen kontzeptua jateko modua eta ere aldatzen, ikusten genuen aldatzen ari zela, ba, kuadrillakoak eta hemen ere ba, Donostin zentroan eta grosen hasi zian gauza berriak egiten, eta azkenean galdera bat egin genion gure buruari eta galdera osa, klabea izan zen, ez? Non ikusten gara hemendik 10 urtetara. Hori da. Hemen ikusten gara oraindik hor, ai, jotake eta beti eta zaki zer, eta ja esan genuen bitu, osa, kontzeptu aldatu behar dugu, gure lasaiago egoteko eta berrikasteko ere, ez, gure sukaldeari buelta hori emateko, zean ja ezin genuen buelta eman, ez, ezkenean, bueno, klientela bat genuen oso bar, asko usten zitzaiona. Zinkatuta. Bai, eta behar genuen hori ez aize fresko hori, ez, bilatzea gure barnean, ez, adinak ere, bos hori laguntzen du ere, ez, pixkat, ba, estabilitate hori lortzen, ez, eta basan, beldurra ematen zigun egia esan aldaketa egitea, ze klaro, hor daukazu ja gauza bat egin 10 urtez eta proiektu bat oso polita, eta bat batean da guzti horrekin guzti hori haustu, eta bueno, haustu entre komillas, baina bueno, eta gauza berri bat hasi, ez? Bai. Eta hasi ginen, ba, hori pasa genitun 2 urte lokalak begiratzen, Donostiko leku ezberdinetan, eta bueno, pixkat hori, ez? Eta hau erakutsi zigutenean izan zen, hori lehenengo Xabi etorri izan bakarrik, zeka lanean ginen, da lehenengo Xabi etorri izan, da santzian ez, ea, benga, arratsaldea jun ikustea, ez dakit, eta gero ni etorri nintzen, eta hori da, biak esan genuen, ose, hau da gure, gaina sukaldea biztan beti nahi izan dugun gauza bat dela, pixkate hori ez, bezeroarekin ba, tratu bero hori edukitzea. Ez? Gertuko hori. Bai, behar genuen, hori behar genuen. Bai, zeren esan duzu, aurreko xarman pixka bat aizin jaztela jokatzen baita ere, beste liga, bueno, Michelin izarreko liga horretan, eta horre hori ere exigentzia handia izango da, ez da? A ber, exigentzia hemen ere badaukagu, hori beti hori ez dugu galtzen, sukaldariek ez dugu galtzen. Baina bai, bueno, pues igual enkasillatzen dizutela beti leku batean eta ez dizu askatasun hori ematen, ez? Eta behar genuen, beste gauza bat. Bai, ez da, egoak behar bada ireki eta egan egin pixka bat, ez da, behar bada.
Eta orduan, kontzeptu aldatzen da, sukalde irekiarekin, gertu... Bai, a ber, asko zaundiagoa da, beko partean jatetxea dago, sukaldea biztan eta goian taberna, ez? Eta egin izan behar genuna, bueno, orain jarraitzen dugu egiten, ba, pixkat gure sukalde, ze, jendea, ezagutzen gaitu jendeak segitun badakiz gure platerrak direla, ez? Eta egin dugu genuna da, bas dena, pues, konzentratu pixkat, ez? Da, igual, beste xarma, pues, igual plater batek zitun, 90 ingrediente, edo, ez? Eta orain, egin duguna da, pues, hori, ez? Ba, pixka konzentratu, eta esentzia, horren esentzia bilatu. Nola definituko zenuke zuen sukaldea, xarma berri honetako sukaldea? Azkenean, hori, garaiko produktuak erabiltzen ditugu, eta egin deguna da pixkat nahastu hori kozina autor edo ditzen da nahaztakit euskaraz nola esaten zaion ba pixkat egin dugu hori mantendu baina ez da ere menu luzeak seguri zaizkigu gustatzen ez da ere osea menu justo 6 7 8 plater gehienez eta gero sukalde bat tradizional batekin nahastu ez txuleta batekin edo kotxinilloa edo osea posible dezula etorri dastatzea menu zoragarri bat eta gero ere pues nahi badezugun batean matxuleta bat jarri jan entsaladekin eta patatekin ba hori egin dezakezu ere ez guztientzat lekua edukitzea. Bueno, eta orduan, sormen prozesu bat da, platerak, karta ber bat egitea, nola izaten, nola da zuen sortze prozesu hori? Bai, hori, Xabitanik damazkigu elkarrekin sukaldatzen 25 urte. Orduan argi dauzkagu gauza asko, ez ze gustatzen zaigu gehien bat eta ze nola nahi dugun ze teknikak erabili, zein ez eta askotan ez dugu ezta ia hitz egin beharrik, ez? Oso organiko edo bai, oso naturala. Bai, oso naturala egiten dugu ez daukagu imaz de eta lako gauzak, ez? Pixkat ba hori gure egunerokotasun lan horretan ba beti sortzen dira ideiak eta gauzak, eh? Eta azken finean da garaiko produktua da oinarria eta beraiek esaten digute, ez? Ba, hau dago, pues horrekin ibiltzen gara eta gustoak oso antzekoa ditugu. Eta bueno, a ber, ere badauzkagu gure momentuak diskutitzeko momentua, baina bueno, beti dira positiboak, osea, ez dira beti ateratzen dugu zerbait hobeagoa horrekin, ez? Ez dut esan, ez da urte asko dira elkarrekin bizitza konpartitzen eta hori ere batzutan ordu asko dira ordu asko kudeatzea ere batzutan erresa ez da izango. Bueno, de hecho, hori ez dakit beste xarman 2008an eta gero ez dakit ba mandandu ginean 2010an hola. Bai, 2010an banandu ginean. Bikote bezala, baina argi genuen elkarrekin nahi genuen jarraitu lanean, ez? Gainala badaukagu eta guretzako ere bere ziketarako ere ikustea elkarrekin gaudela eta bueno, orain zu geratu, gero ni, osea oso ondo moldatzen gara, ez? Oso laguna gara azken finean, ez? Eta oso pozik gaude horrekin. Eta zuretzat, bueno, zenbat aldiz aldatzen duzue karta? Ba, gutxi gora bera, 3 aldiz hola urtean. Urtean? Bai, 3 aldi saiatzen. Gauza finko batzuk geratzen dira aldatu gabe, hori bai, baina hori saiatzen gea aldatzen 3 aldiz. Eta zuretzat, sukaldari batek ze zaugarri izan behar du garrantzitsuena? Uf, sukaldera zaila, eh? Bai. Ezke, ez dakit, pasioa egiten duenaren pasioa, gero... Ba hori ez, entzuteko kapazidade hori ere, transmititzeko kapazidadea, erakustekoa, gero hori, ba, ze eman behar da, exemplua eman behar dugu, ez, etortzen da guztiei, ez, eta ekipoa sortu, ez da, erresa ekipo bat sortzea, ze azkenean, Xabitani, bai, biogara sukaldariak, eta kontzeptua argi daukagu, baina hori gero transmititzea ekipoari batzutan kostatzen zaigu. Gehien konstatzen den gauza da ekipoa sortzea, ze guk beraien gabe ez gera ez eresta ere, ez? Gauza asko dauzkagu eta beraien eskuetan uzten ditugu... Zenbateko taldea daukazue, Sherman? Ba, ez gera asko, orain ez gera asko, eh? Orain, a ber, ez dakit, 10 hola, 8, ez dakit. Baina hor taldea egiten, ez da? Bai, hori da taldea egiten eta kontzeptua ondo transmititzen, ez? Ez da bakarrik sukaldatzea, gero salan ere jakin behar dute nola transmititu, nola esan, nola kontatu, hori zaila.
eta aipatu betzu, ez da, bueno, hasi zinenean ere, bueno, emakumea eta sukaldaritza. Bai, ezta? Hau da, bai. Profesional moduan, zuk nola bizi izan duzu hori? Zer, orain gero eta emakume, chef edo bai. Sukaldari nagusi edo badaude, baina bai. Nola da egoeran, zer nolako balorazio egiten duzu? A ber, nire garaian, ni hasi nintzen, bari, 15-16 urtekin, egia da, ba, profesio hau ez zegoela dignifikatua. Zan, barabiltzen zuten, ba, ikasle txarrak zianak, ba, esaten zen, bueno, ez duzu, gurasoak, ez duzu ikasi nahi, venga, basartu eskola, sukalde eskolan, ez? Eta ez da nire kasua izan, baina hori jende eskola etortzen zan, ba, gu, igual, 30 ginenak, ikaste, ma, gero sukaldari izaten gehatu geha lau. Osa, esan nahi dut, ez? Bai. Eta ze profesioa zan, ba, pixkat ez, pues, venga, sartu hor, eta bizi nahi dezun bezala, ez? Eta ez, orain ja, ba, baskulinari zenterrekin, eta ja, sukaldariekin, ma, Arza, Juan Mari, osa, Martin, Hilario, Pedro, ba, beraiek egin dutena da, ba, gure sukaldea ondo utzi, eta orain jendiak, ba, hori ez, nahi du sukaldari izan, zen xemplu badira denontzako, ez. Eta nire garaian, ba, izan jazan, ze, bueno, ba, neska izan da, pues, bueno, venga, pasteleria, izate zen, como, txika, venga, pastelera, txika, a los postres, como, benak más light, edo, etzan nahi gogorra, edo, eta nahi kriston amorroa ematen zian, zin, nahi sukaldarian, osa, gustatzen zaitere mundu hori, baina zergatik, neska izateagatik jumardet hori egitea, eta bueno, batzutan oraindik ja ez hainbeste, baina bai, ez, osea, kostatzen zaie, ba, ikustea, ba, sukaldaria garena, ez? Ez galetu zergatik, osea, ez dakit. Aizpea, ba, plazer bat, denbora pasa intzaigu, ikusten ez uzia azkar joaten diren, hemen gure elkarrizketak, plazer bat izan da, zuen txutea. Plazerra nerea. Mil esker, eta laster arte. Oso ondo, mil esker. Jo. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.